Zenbaki konpostatuen deskonposaketa faktoriala. Zenbaki konpostatuak gogoratu direla bat eta bere burua zatitzeaz gain, beste zenbaki batzuekin zatitu ditugun zenbakiak. Zenbakien deskonposaketa faktoriala egiteko jakin behar dugun lehenengo gauza da zenbaki konposatuak adierazi alditugula zenbaki arrunten biderkadura gisa. Hau da, adibidez, 40 zenbakia badaukat, 40 eta 20 bider bi berdina izango litzateke, ezta? Baina era berean 20a ere zatitu aldugu zati bi, eta izan daiteke 10 bider bi. Orduan, honen berdintza ere izango litzateke 10 bider bi eta bider bi. Eta 10 era berean ere adierazi dezakegu 5 bider bi moduan. Beraz, esan aldugu 40, 5 bider bi, bider bi, den berdina dela. Eta bestela, saiatu egin froga 2 bider bi 4, bider bi 8, 8 bider 5, 40 da. Beraz, hau idaztea edo 40 idaztea berdina da. Baina, adierazi behar dugu deskonposaketa faktoriala egiteko zenbaki lehenen bidez. Orduan, deskonposaketa faktoriala egiteko hurrengoa egingo dugu. Orokorrean adierazten dugu modu honetan. Idazten dugu ezkerraldean gure intereseko zenbakia. Kasu honetan 40 esan dugu. Eta idazten dugu marra bat horrela. Eta gero saiatuko gara zatitzen. Orokorrean saiatuko gara zatitzen zati bi, zati 3 edo zati 5 eginez. Hauek hirurak lehenak direlako eta gehienetan zatitu alditugulako zenbakiak hauen bidez, baina ez beti. Orduan, kasu honetan, adibidez, zati bi edo zati 5 az gaitezke. Orduan, 40 zati bi, gertzen dugu hemen bia, izango da 20, ezta? Ba, hemen, 20. 20 zati bi, 10, ezta? Ba, 10. 10 zati bi, 5. Eta 5 zati 5, bat. Orduan, jada deskonposaketa eginda dago, eta orain hauek begiratuz esan dezakegu 40 dela 2 bider bi, bider bi, bider 5, jartzearen berdina. Beste froga bat egingo dugu, adibidez, 28 zenbakiarekin. 28, hasiko gara zati bi eginez, 14, zati bi, 7 eta 7 zenbaki lehena denez, 7 eta bat. Orduan, 28 eta 2 bider 7 jartzea berdina da. Beste froga bat egingo dugu, kasu honetan, 30 zenbakia erabiliz. Zergatik ba, hasi gaitezkelako zati bi, zati 3 eta zati 5 eginez, eta beti emango digulako berdina. Orduan, hasiko gara, 30 zati bi egiten hasten bagara, ematen du 15. 15 egin aldugu zati 5 adibidez, eta ematen du 3 eta 3, zati 3 bat. Hasi gaitezke zati 3 eginez. 30 zati 3, 10. 10 zati 5, bi, eta 2 zati 2, bat. Eta 30 zati 5, ematen du 6, 6 zati 3 adibidez, edo zati 2 berdin dio, 2 emango du, eta zati 2 bat. Dinot berdin emango duela, zeren hemen adibidez, egin izan banu, 30 zati 5, 6 ematen duela, eta 6 zati 2, hemen 3 ematen du, eta hemen 3 agertu beharko da. Beraz, naiz eta 2, 3, 7 berdin dio zein hartu, beti begiratu behar duzue zenbaki lehen bat hartzen duzuela, eta erantzuna beti izango da berdina. 30 beti izango da 2 bider 3 eta bider 5. Begira hemen, 2, 5, 3, hemen 3, 5, 2, 5, 3, 2, 5, 2, 3, beti zenbaki berdinak agertzen direnez. Eta biderketan ordenak ez dion ezazuela, ba, beti emango digu berdina. Beraz, hori, ziurtatu beti zenbaki lehenak direla.